Errezko franko haiditu zuan, aitaren konpostelan, diruton ongi kobratu zuan angoparrako eskela, opil eta pastela, txokolate mistela, ederra okazioa, modo horretan irabasteko jaunaren bazkazioa. Berialazen joan ginaden, herriko kanpo santura, egun hartako ordu garratxa datoskidala kantura. Erori naiz kontura, nunote da mentura, nora guaz eskenian pentsatzen nuan nirosaba. Enterratu zutenian, itxas aldeti dator aizia gure ganantxa iparra, lainoz betetzen dira debazo altua eta ibarra. Zertarako negarra, ta sufriti biharra, ez gaitetzen orain trista, gizon guztia hiltzen gerala, eman dirate albista. Kanpo santura aldapa gora, esan hain gauza ederra, giltzurrunari ematen zion ez aguantatzeko gerra. Bizkaitarraren berba esadizu ezer da, niria det enpeinatu, ni ez derala inoez egingo, inor eran gainatu. Alan zin egin nuan beraren korpus hilaren gainean, eta gainera nire guraso bien horre txaipenian. Nire fede oinean, eta maitasunian, ez naiz inorin sorduna, nire diruaz pagatu de jango deran babarruna.